Uf. Ori, Ori. Ostras, ese verano. Juren ver naiz. ¿Se, Juan ya? Benetan. No, Juan Berdezua. Txosna jartzeko elkartu behar deo. Jo, baina, horiek ez dituzte profesionalek jartzen ala. Profesionalek? Jo, nik uste nun hori ja gaur egun ordaindu itezala. Enpresa bateo kontratatu, eta listo. Baizera, hori oraindik lan bolondrezi esker egiten da. Zuk ze ustezu? Ja, baina ez dakit nola guain dana da onain arautua. Horrein ez da karpatxo bat jarrita, benga. Alde horretatik gauza asko aldatu da. Baina oinarrian dagoena betikoa da. Beira, hau da gaur egungo mundua. Bere zapalkuntza ofizial guztiekin. Kapitalismoa, kolonialismoa, matxismoa... Eta guk hemen, horren onduan, beste mundu bat sortu nahi dugu. Beste bat esan dezagun geuria. Behaiek dena dakate? Poliziak, armadak, parlamentuak, ministroak, ministegiak, trajeak, korbatak... Kotxe blindatuak, tankeak, banketxeak... Eta guk, guk zer daukagu? Jendea, zu, ni, danok... Auzolana, elkartu eta gauza sortu. Gauzak abian jarri, lagundu, egon egin... Horrela sortu ziren nik zer dakit ikastolak, auzo elkarteak... Begira, hau maldan gora bezala da. Pedalkada bakutze oso gogorra da. Baina azkenean gailurrera iritsiko zea. Kanta. Simone de Beauvoir, Angela Davis. Venga, banoa! Bueno, guanengo naiz. Ei! Zer? Bueno, ez dakite, baina igual eskuren bat gehiago beharko dezue, ez da? Jue, hasieratik esatea zen eukan, mitina ebitatuko nuen. Venga, berantuko guaz!